garbiketa dieta ditzingo pixkat. Eta horre bai dira, ez dira urte guztian zeharritekoa, baina momentu puntualetan da ondo. Ez, a ber, dieta garbitzeko edo araztailea edo depuratiboa, dieta hauek, egin ditezke urte guztia, baina pixka bat... Tartekatuz, tartekatuz. Eta asko jota astebeteko kontua bezala, edo 10 eguneko kontua bezala, gehiago ez du merezi. A ber, gaur hartu baldin badugu gai hau izan da, gatozelako azkeneko hilabete terdian edo hilabetetan, euki ditugulako, betekada ederrak, ez? Eta betekada ederroien ondotik, pixka bat gorputzari ere, atxeden pixkat eman behar zaio. Ez, azkenean horrek gorputzai paliza ematen. Dudarik ez. Lan gehiago behar du, gibelak... Jaten dugu gehiago, eta kantidadez ere, eta kantidadez, por supuesto, gehiago, eta kalidadez ere askotan, pixka bat, gorputzarentzako, gibelarentzako, ze gibela da gure laborategi eta motorra, gauza hauetarako, digestiorako, gibelari sekulako paliza ematen diogut. Orduan, gibela pixka bat lasaitzen usteko, ditugu barazki batzuk, eta berdura batzuk batez ere barazkiak, oso errex gibelari, eta giltzurrunei, ze giltzurrunetan ere importantea da lan hau, laguntzen dietenak, ez? Orduan, hoiekin hasten gera pixka bat, pentsatuz, gorputzari eman diogula alako gainkarga bat gehiagizko lana, eta oain pixkatu utzi behar diogula atxeden hartzen, eta nik uste gero, ez baldin badegu gero, berriz ere atzera buelta egiten, eta berriz ere azten ez bakea gehiagikirek egiten hasi, uste 10 egunekin nahikoa eta sobra dala, gero ia ohitura onak hartzen baditugu. Ze pixkat gaurko kontua ez da 10 egunean dieta bat egiten, eta gero, jai, eta libre. Pixka bat esatea, aipatuko ditugula aholku batzuk, hori da importantena. Gero laguntzen badiogu dieta berez on batekin, hobe orainik. Nola izan beharko duke olako garbiketa dieta batek? Izan beharko luke, esan dugun bezala, erresa egiteko, norberaren gustuekin albaldin bada hobeto, eta batez ere, oso gauza arruntak eginez. Albaldin bada, 3 jatordu nagusiei, pare bat 6 ere esaten dute, baina nik uste 3 otordu nagusi eta 2 erdiko laguntza amaiketakoa eta meriendarekin nahikoa eta sobra dela. Baina jendeak, adibidez, lehenengo gauza da gosarieri kalez egitea, gosarian kalez egitea. Gosaria ez dezuzago, jendeak fuerte gozaltzen baldin badu, igualin beharko du pixka bat gosaria arindu, baina ez utzi gosaria kale eginda, ze metabolismoa, naiz eta zenbat eta goizago martxan jarri, orduan eta hobeto funtzionatzen du gorputzak. Sekula ez da utxik egin behar gosarian. Gero amaiketakoan egin diteke fruta pieza bat edo gia ere bai, berdin du harina, baina goizerdian, ze denbora asko uzten baldin badiogu gorputzari jakirik sartu gabe, bazkarian iritsiko gineke goze gehiagerekin, eta askotan zaila izaten da, kontrolatzea. Gauza bera meriendan, arratsaldean egiten baldin badegu merienda garaian, eta afaria sekula ez dadila izan oso berandu, ze adibidez gibelak bere puntua gabeko 10etik aurrera hartzen du. Eta orduan, afaria egingo bagendu, gabeko 10 baino desente beranduago, gibela martxan hasten deranerako, ze gorputzak erloju biologikoa dauka, bakoitzak bere lotarako garunean gauza bada, gibelak metabolismorako beste erloju biologikoa dauka, eta gabeko metabolismoa hasten da gabeko 10etan. Hasten da, eta hortik aurrera. Gabeko 10etan espadigoa afaltzen, gabeko 12etan afalduko bagendu, eta fuerte xamar afalduko bagendu, gibela nahiko aldre estuta hasten da lanean, eta horrelako gauzak dira pixka bat dieta egin aurretik. Gero dieta sekula ez da dieta bakarrik. Dietarekin egin behar da, bizimodu aldaketa bat, ariketa fisiko pixka bat egin behar da. Hori, azkenean, deskantzo eman behar zaio gorputzak, honeki hemendi bai, baina... Bestela ere, bai. Komen ira, lasai egon... Eta gero, aholkuak, poliki joango gara hitz egite, baina aholkuak dira, leheno esan ditugunak, ez? Janari naturalak hartu, berdurak eta frutak, berdurak, esan dugu, mikatzak eta osto berdekoak baldin badira hobeak dira, denetik daude hobeak, baina hobeak dira errukula, apioa, berenjena, horrelako gauzak erremolatxa. Gero frutak hartu ditezke osorik salteatu eta fruta zaizut batidu irabiatuetan, nahi da moduan. Kontu eki behar da toksikoek, eta toksikoak gorputzaren zat momentu enten dira azukrea, gatza, horiek euki behar da kontu, alba da ez abusatu, eta kontu eduki, kafeak ere dauka toksina, ez? Toksikoa da, toksinak dira alde hortatik, eta gorputzari gehiago kostatzen zaio hiei buelta ematea.
albaldin bada olioa erabili behar da, eta ez kilorea edo, eta zerarik ez bestelako olioak. Zuntza duten jakiak erabili behar dira, bai integralak, bai frutak eta berdurak horregatik ere gomendatzen dira, zuntza asko daukatelako. Eta haragietan, hobe dugu koipe gutxi dutenak, eta ez haragi koipetsuak. Ontxia, oiaskoa, indio jarra, oiek, besteak ez da debekatu egin behar dira, baina jaitsi horien neurria. Arraietan, zuriak baita edo urdina? Ez zuriak hobeto alde hortatik ze koipe gutxiago dute, koipeagatik, beti esaten dugu arrai urdinak oso koipe mesedegarriak dituela, baina dieta depuratibo bat egin nahi baldin badegu, eta depuratibo ez da askotan argaltzeko beste puntua dauka, pixkat gorputzari, janari harin eta garbi bat eman, errazago digeritzeko. Eta horrekin batera, tontokeria dirudi, baina oso importantea da, erosketen plangintza bat egitea, ze supermerkatura joaten baldin bagera, edo azokara joaten baldin bagera, zer erosi behar degun, tontokeria da, baina zer erosi behar degun jakin gabe, estimuloak alde guztietatik datoz, eta erosten dira alperrik dauden gauza pila bat. Eta orduan, sukaldean ez badituzuela bili behar, eta alderantziz, erosten baldin badituzu, zure burua behartzen duzu, hoiek erabiltzera. Eta askotan, holako ikusten duzu, ez dira beste munduko jendeak boligrafoarekin gauza gutxi apuntatu ditu, baina nik uste nahiko gauza simpleak izan da ere, horiek dirala. Eta, Javier, ze iritsi daukazuzu, badaude batzuk, esatu depuratiboa baraua itea. Ez, baraua ez. Badaude batzuk, komentatzen dura, ura bakarrik, ez da izen bategun, ura ero likido bakarrik sartuz gorputzen. Keba. Baraua aldiak itea. Adibidez, ura ez dugu aipatu, baina ura importantea da, ze urak garbitzen laguntzen du. Esan ditugun jakia batzuk berez likido daukate, frutak eta berdurak likido daukate. Orduan, ze kantidade hartu behar da ura bezala, nik uste litro terdirekin edo asko jota birekin nahikoa dela. Batzuk irura ere igotzen dute, baina pentsa zenbat litro, zenbat ur basokada diren egunean 3 litro ur. Gaurkoan ura badator janariekin ere. Adibidez urari barauri zaudela limoi pixka bat botatzen badiozu, nahikoa da 2 edo 3 limoi tanto, horrek lagundu egiten du lehendikan gehiago garbitzen. Horrelako uskeriak dira, baina limoia gaur erabiliko deguna, erabiliko duzu beste gauzatrako, baina limoi pixka bat botatzen badiozu 2 edo tanto urari eta urori baraurik hartzen baldin badezu. Gero, esako digu Alberto Eria jartzen digun depurazioko dieta, salda moduko bat badago, ez? Berdurekin eginda, ez? Bueno, hori egin diteke, nik hori arkitu dut liburu batean salda hori, baina berdura edo fruta horiekin... Erosin barazki salda bat izan diteke, botatzen dizkozu lau uskerik ikusiko zu zein diran, pixkat zaporea, belarra aromatikoa zaporea emateko, eta holako bat baraurik afaldu aurretik, por ejemplo, erabili diteke, eta horrelako gauza simpleak, ez dala beste munduko dietista bat edo nutrizioan ditu bat izan behar, dieta depuratibo errex, nik uste ondo eramateko modukoa, eta 8-10 egunean egiten baldin badezu, gorputzak, iruditzen bazizu beharrezkoa dezula, Zuk ez badezu beteka daundirik hartu Gabonetan, aurretik San Sebastianetan, eta zaila da, ez esatea, karnabalak ere, eta bakizu, ez? Aitzaki asko... Tontok azkenean, biru kilo angula dano jateitu, zaben ez da, azkenean azten zela pida, eta hemen di jateitu zu beste, eta nahi gabe. Ostrak ere, ostrak, eta txuretak, eta...